grabatzen ari garen unean gaueko 11 izateko 7 minutu falta diren honetan, gaur berri zen Egigurenek eta Espositok jokatu duten lauterdiko promozio txapelketako lehen finalerdiaren analisia egingo dugu. Julen Egigurenek pronostikoak bete ditu eta finalean izango da 22 eta 21 irabazi baitio Odei Espositori ertz asko izan dituen norgehiagoka batean. Gauza asko ditugu honen inguruan iruzkintzeko, izan ere norgehiagokak bi hiru fase oso ezberdin izan ditu. Gogoratuko dugu lehenik eta behin aurreko jardunalditikan nola etorri diren bi pilotari hauek. Hirugarren jardunaldian Julen Egigurenek bai edo bai irabazi beharra zeukan norgehiagokan irabazi egin zion Alberdiri, eta Espositok Eskirozen aurka 22 eta 20 galdu bazuen ere, Gaskuek eta Alberdik jokatu ez zutenez, Astigartarra finalerdietara sailkatu da. Honen bestez, biek ala biek gaur indarrak neurtu dituzte eta garaipena esan bezala Azpeitiarrarentzat izan da, baina hasieran Esposito, ez du behar bada luzimentu handiarekin ikusi, distira handiarekin, baina Egiguren oso eskas eta norgehiagokatik irten da ikusi dugu, eta 16 eta 2 aurreratu da Odei Esposito. Egia da Odei Espositok duen gauza ona, edo bere arma nagusia behintzat, sekulako eskuina duela, ez? Eskuinetik oso bizi irteten zaio pilota, indarrik eragarria du, beste askok baino abiadura handiagoa ematen dio pilotari, eta hortikan abantaila dezente ateratzen du. Eta gaurko pilotek ere esango dugu hasieran lagundu diotela. Horretarako, ikusten zen sakean honi ipintzen zuen eta zenolako pumpa egiten zuen, gero mozten zuenean ere noraino irteten zen pilota, eta horrek Egiguren oso deseroso aritu da, eta gainera deserosotasun horrek gaizki jokatzera ere eraman du, izan ere hainbat sake eramatekoak zirenak erantzun gabe utzi ditu Azpeitiarrak, eta hori egin batean ez da ohikoa Julen Egigurenengan. Normalean Julen Egiguren pilotari oso solidoa da, honi tantoa egin behar izaten zaio, baina gaurkoan Espositok lehen zati horretan 16 eta 2 arte ez dio erraztasun handiak eman dizkio Espositori. Gero ordea, Egigurenek sakea atera duenean, bapatean 14 eta utzeko partziala egin du eta 16 ipini da. Eta hemen pixka bat ikusten da Odei Espositok oraindik ere profesionaletan ikasteke daukan hori, ez? Hau da, norgehiagoka jada nahiko errematatua edo, baldin badaukaztu, egia da oraindik ere 6 tanto falta zirela, ez? Eta hortxe ikusten zen norgehiagoka amaieran gainera Odei Espositoren atxekabea, ez? Ze nolako kolpe handia izan da beretzat, 16 eta 2 irabazten joan ostean, gero horrela galtzea, ez? Eta gero Egigurenek sake hartu duenean, pare bat 3 tanto hone egin ditu, sinetsi du, sakean asko asmatu du, horrez gain Espositok ere erraztasun ikeragarriak eman dizkio, esan dugun bezala jada tanto batzuk egin dizkionean urduri ere jarri da Esposito, orokorrean biak aritu dira urduri, baina fase garrantzitsuenean Esposito jarri da urduri, Egigurenek egoki jokatu du, eta 16 berdindu du. 16ko horretan jada beste norgehiagoka oso ezberdin bat hasi dela esan daiteke, eta hortikan aurrera jada Esposito tanto batzuk egin ditu, baina berak egindako bakarra izan da. Uste dut 21 egin duela berak, gero gainera Egigurenek ere partida hasieran sake bat luze atera du, gero norgehiagokako faserik erabakigarrienean sake bat ere motzei atera du, eta hor afera hortxe egon da. Baina azkenerako 21 berdindu dute, eta Egigurenek izan du azken sakea, 21 eta 19 aurretik joan da Esposito, berriz ere aurretik joan da, baina Astigartarrak aurten ere finalerdietan agur esan behar izan dio txapelketari, eta Julen Egiguren beste behin ere, bigarren urtez jarraian, finalean izango da. Beraz, benetan final
ederra ikusiko dugu ea Azpeitiarren arteko finala izango den edo Zubizarreta eta Igurenen artekoa, izan ere Zubizarretak eta Alberdi bigarrenak ostiralean jokatuko dute Bilabonan, baina horixe, Esposito beste behin ere agur esan behar izan dio txapelketari, eta Eigurenek jokatuko du promozioko finala. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.